Egunon, Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaz diharduen jardunaldi honetan, niri hizkuntzaren transmisioaren gaia hausnargai hartzea egokitu zait. Hiztun berriak irabazteko bideen artean, familia transmisioa hizkuntzaren ondorengoen ganatzeko biderik funtsezkoentzat hartu izan da. Baina nago Euskararen transmisioaren gainean landu dugun eredua eta ikusmoldea egun Euskal Hizkuntza Komunitateak dituen ezaugarri eta beharrak ulertzeko ez dela egokia. Hori argudiatzen eta ikuspegi berria proposatzen saiatuko naiz saio honetan. Aurkezpena honela antolatu dut, lehenik ideien eta kontzeptu argitzea eginen dut, bigarrenik Euskal soziolinguistikan Euskararen transmisioa aztergai izan duten lanen azterketa kritikoa eginen dut, hirugarrenik paradigma berria proposatuko dut, hizkuntz sozializazioaren kontzeptuan funtsaturik, eta buruenik Euskararen belaunez belauneko jarraipena ikusgai aztergai harturik gogoeta estrategiko xume bat eginen dut. Hasnadin bada ideien eta kontzeptuen argitzetik. Hizkuntzaren bizitza grafikoki lerro baten moduan irudikatzen baldin badugu, ezkerretik eskuinera doan lerro bat, denboran garatzen dena eta denboraren marra horretan jende belaunaldiak kokatzen baldin baditugu, azken finean hizkuntza jendearengan mamitzen baita, transmisioa hiru gertakari ezberdin izendatzeko erabili izan da. Alde batetik, erabili izan da gurasoek haurrei hizkuntza irakasteko gertakariari errateko. Etxeko belaunaldien arteko harremanetan gertatzen da transmisio mota hori, eta transmititzaile nagusiak gurasoak badira ere, hoiekin batera etxeko beste helduek ere jokatzen dute honetan. Beti ere euskaldunak badira, jakina. Transmisio honek mintzaira ama edo lehen hizkuntzatzat ematea du helburu eta hori hala izan dadin gurasoen edo etxeko bertze helduen hizkuntza gaitasuna da ezinbesteko baldintza. Transmisio mota honi hizkuntzaren familia bidezko transmisioa deitu izan zaio. Baina transmisioa bertze gertakari bati errateko ere erabili izan da. Hemen dugu belaunaldi bateko haur jendea eta haur hoiek hiztun komunitateko kide bilakatzen dira sozializazio prozesu baten bidez. Eta berdinkideekin dituzten harremanei esker, edo familiarekin, edo bere inguruko bertze helduekin, ikaste prozesuan, eskolatzean, baita beren bizitzako edozein komunikazio egoeretan dituen hartu emanei esker ere bilakatzen da hiztun, eta hedabidei esker hartzen du hizkuntza inputa. Hau da, gertaera hau gertatzen da gizartean, gizarteak ahalbidetzen du hiztun bilakatzeko prozesu hori, transmisio sozial hori gizarte bizitzak bermatzen du belaunaldien arteko eta haur belaunaldien arteko elkarrekintzetan. Hizkuntza transmisio sozial horren xedea haurrak, mintzaira hori ama hizkuntza izan ala ez, komunikazio gaitasun egokia eskuratzea da. Taldean, komunikatiboki eraginkortasunez jokatzen duen hiztun bilakatzea. Hala bada, gurasoen hizkuntza gaitasuna ez da transmisio mota honetan abiapuntuko baldintza, naiz haurra hiztun bilakatzeko bidean familiari egiteko garrantzitsua aitortu. Eta transmisio mota honi, transmisio
soziala deitu izan zaio, orai transmisio komunitarioa ere erabili ahal izanen genuke baldin eta kontzeptu hori pandemiak bahiturik ez balu. Eta hirugarrenik bertze gertaera bati errateko erabili izan da transmisio kontzeptua, eta da mintzairak denboran irautea, belaunik belauneko segida izatea, hizkuntaleak hizkuntza atxikitzea. Eta honi hizkuntzaren belaunez belauneko transmisioa deitu izan zaio. Nik azken honi deitzeko proposatuko nuke hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena, azkenean, kontzeptu hori zalantzari gabe da euskara bezaleko hizkuntza txipien alde lan egiten dugunok dugun azkeneko xedea, hizkuntzak segitzea, hizkuntzak irautia, hizkuntza atxikitzea gure jendia, gure gizarteak, ez? Baina aurreneko bi transmisio moten artean bereizi beharra dago. Eta nik gaurko solasaldian bigarrenean, hau da, hizkuntza sozializazioa deitu dudan horretan paratuko dut azpimarra. Honetan. Ze gertatzen da, mintzaira txikituen eta gure kasuan euskararen aldeko ahalegin soziolinguistikoak hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena bermatzera, hizkuntzari iraunaraztera zuzendu behar dugula garbi ikusten baldin badugu, ez da gauza bera gertatzen aurreneko bi transmisio motekin. Eta maiz familia bidezko transmisioa hiztun bilakatzeko prozesu zabalarekin nahasi eginda edo ez bereizi. Eta Zalbidek aski ongi erraten zuen bezala, ama hizkuntza sendo transmititzea ez da etxeko transmisioa. Eta literatura sozioantropologikoak argi erakusten du hori, munduko hizkuntzen txostenak hain zuzen ere galtzeko zorian uzten ditu hainbat hizkuntza etxean ongi transmititzen direnak, baina hizkuntza horiek etxea baizik ez dute transmititzeko, ikasteko eta erabiltzeko tokia. Eta aldiz, familiatik kanpo, auzo erkidego hurbilak, eskolak, hedabideek, lan esparruak, administrazioak eta bertze hainbertzek ez du laguntzen horretan. Beraz, horrek erran nahi du, hizkuntza horietan aurrak hiztun bilakatzeko prozesuaren ezaugarriak franko kaskaiak direla. Eta ume horiek litekena da ez direla iritsiko izatera hiztun nolabait gaitasunduna edo osoa beren hiztun eta alde horretan. Horixe bera gertatu zen gure historia hurbilean 20. mendearen hasierako 3 laurdenetan hainbat herritan euskara galdu zen, baina euskara etzen galdu familiatan gurasoek aurrei irakasten etzielakoz bakarrik. Hainbat aldiz gertatu zen familian euskara irakatsita ere, familiatik kanpo hizkuntzak ez zuelako tokirik. Hau da, etxea bilakatu zen, azkenean, hizkuntza ikasteko eta hizkuntzan aritzeko toki bakarra. Hori horrela gure ahalegin soziolinguistikoak euskararen belauneko jarraipena bermatzera zuzentzen dugula, xedea belaunaldi berrien euskarazko hizkuntza sozializazioan kokatuko nuke. Horren barnean, familia bidezko hizkuntza transmisioa helburu zehatzetako bat dela. Argitze kontzeptual honen beharra sortu zait euskal soziolinguistikak gaia nola landu duen ikusita. Eta hori izanen da, orai agertzera natorkizuen hurrengo kontua. Euskal soziolinguistikak nola aztertu du hizkuntzaren transmisioa? Ezaugarri zehatz batzuk antzematen dira, azterketa kritikoa eginda,
Eta erratea bada, euskal soziolinguistikan euskararen jarraipena landu duten ikerketen azterketa kritiko batek, euskal soziolinguistikaren ikusmolde ohikoan hainbat ezaugarri arazotsu azaleratu dituela. Nire irudikotz egun aztergai dugun arlo honetan gainditu behar ditugunak. Orduan, zein dira alderdi arazotsu horiek? Alde batetik, ikerketek batipat transmisio kontzeptuan oinarritu ohi dira. Euskararen jarraipena ere erabili izan da, edo ondorengoen taratzea, edo hizkuntza komunitatean ugalketa edo reprodukzio kontzeptuak ere erabili dira, baina batipat transmisio kontzeptuak bildu du gai honen inguruko hausnarketa. Eta gurasoengandik seme-alabengana doan goitik behera heldu den hizkuntza emate bat irudikatu dute lan horiek eta hori ardatz hartu dute. Gure inguru akademikoan tradizio duen kontzeptu honek ikuskera bat dakar berarekin. Transmisio edo transfer horretan subjektu bat dago, beti heldua, gurasoa, eta honek hizkuntza transmititzen dio bertze bati, kasu honetan haurrari, behean irudikatzen den bertze bati, eta harreman hori vertikala da, hizkuntza emate hori goitik behera dator, norazko bakarrekoa da, eta hizkuntza jasotzen duena, kasu honetan haurra, hartzaile hutstzat jotzen da, jasotzaile pasibotzat jotzen da. Bistan da ikuskera horrek, haurrak hiztun bilakatzeko bidean funtsezkoa diren hainbat alderdi ikusezin uzten dituela. Adibidez, euskaraz ez dakiten gurasoen jarrerak eta motivazioa, eta oro har guraso horiek bete dezaketen egitekoa edo rola. Haurrek adinkideekin dituzten harremanen garrantzia, zalantzari gabe hoiei esker ere haurrak jabetzen baitira hizkuntzaz, edo eskolaz kanpoko arloaren garrantzia hizkuntza jabetzeko prozesuan, horiek guztiak ez dira ikusmolde honetan agertzen, eta beraz kontzeptualki itxu gaude horien inguruan hausnarketa egiteko. Bestalde, puntu honi da txikiola, ikerlanek hiztunen ama hizkuntzari eta lehen mintzaira ikasteko garaiari, umezaroari, baizik ez diote begiratu. Eta hiztunen bizi bilakaerei hainbeste ez diete erreparatu. Ama hizkuntzaren kontzeptuan ez dago adostasunik arlo akademikoan, eta kontzeptu honek dituen kritikak ezagunak dira, Bila irakaslearen mintzaldian halakoak entzun ahal izan genituen. Nire ustez ama hizkuntza metafora biologizista eta esentzia zalea da, konstruktu ideologikotzat hartzen dut, eta uste dut ez dela gure egoeran dauden hizkuntzentarako belaunez belauneko gertakaria irudikatzeko kontzeptu egokia. Bertze ezaugarri bat, hizkuntzaren bi transmisio mota bereizi ohi dira. Lehenik, transmisio mota bat naturala, informala, familian gertatzen dena, eta bigarrenik, bertze transmisio bide bat, kulturala, formala, eskolak bermatzen duena. Eta biak, bi transmisio bide horiek, bereiz aztertu dira. Bi transmisio bideen arteko elkarreraginetan barrendu gabe. Nire ikerketak iradoki duenez, etxeko, eskolako, naiz plazako elkarrekintzak, haurrak etxean bizi duena eta bereganatzen duena hizkuntza aldetik eta etxetik kanpo eskolaren bidez edo eskolatze goiztiarraren bidez egiten duena, ez direla bi prozesu ezberdin.
familiako belaunaldien arteko harremanak, naiz haur belaunkideen artekoak, nik harreman eszentrikoak deitu izan ditudanak, aurrek bere belaunkideekin dituzten harreman horiek, horiek dira hizkuntza ikasteko aukerak batera gertatzen direnak. Eta modu elkarreraginean daude haurra hiztun bilakatzeko prozesu zabal horretan. Gainera gaur egun hasten gara pentsatzen eta urtebete ere ez dute umea joaten dira haur eskoletara. Eta etxe erdaldunetatik heldu direnak haur eskolan hasten dira euskararekin harremanetan eta hasten dira hizkuntzaz jabetzen eta hizkuntza mintzatzen. Eta kasu horretan ume hain txikiak izanta zer da naturala, zer da kulturala, zer da formala, zer da informala, nago bereizketa horrek ez digula ulertzen aurrek bizi duten prozesua. Hirugarren ezaugarria, arazotsu ikusi dudana, izan da ikergunea oro har ikerlan hauetan etxera edo familiara mugatzen dela. Eta erabilera hori, etxekoa, familiari dagokiona, besteetatik, hau da, inguruneko edo eskolako harremanetatik, kasu, isolaturik arakatu da. Aldiz haurrak hiztun bilakatzeko prozesua oro hartzailea da edo holistikoa da, eragile askotarikoa. Eta familia di soilik begiratzeak ez digu haurrak hiztun bilakatzeko gako sorta ematen. Gurasoek hizkuntza transmititzeko edo ez transmititzeko arrazoi naiz aukera guztiak ez daude familiaren barnean. Eta familiatik atera eta hurbileko erkidegoari, gizarte sareei eta hizkuntzaren egoerari ohartzea ezinbestekoa da. Dena dela, familiara mugatu behar ez dugula esateak ez du edan nahi familiaren egitekoaren pisua gutxitzen denik, gurasoen hizkuntza balioak eta portaerak funtsezkoak dira prozesu honetan, baina bertze alderdi aunitzekin elkarreraginean daudela. Gurasoen euskara gaitasuna irizpide nagusitzat hartu dute ikerlanek, hau da bertze alderdi bat arazotsu gertatu dena. Eta hori eginik, guraso bat bederen euskalduna ez duten familiak baztertu dituzte ikerketetatik eta nolabait so kontzeptualetik. Transmisioaren ikuspegian gurasoen gaitasuna ezinbestekoa da, baina umeak euskaldunaztea ez da aita amen hizkuntza gaitasun kontua soilik. Euskararen historia hurbilean arakatzeak hiztun gogo nahiak ezagutza hutsak baino gehiago egin duela iradokitzen du. Eta gaur egun gure egoera soziolinguistikoan gainera ezin dugu nire ustez guraso gehiengoa bazter utzi azterketa ikusmoldeetik eta haiendako ez diskurtsorik garatu euskararen belaunez belauneko jarraipen edo transmisioaren arlo honetan. Euskara ez dakiten gurasoen familiei ere begiratu behar diegu eta guraso horien egitekoa eta errola baliotsi behar da ezin bertzez. Bertze alde batetik, puntu honi dagokionez, ikerketek gurasoen hizkuntza gaitasuna ezaugarri estatikotzat hartu dute eta umeekiko harremanek gurasoi sortzen dizkieten hizkuntza bizipen berriez ez dira ohartu. Guraso euskaldunen hizkuntza gaitasun erlatiboari faktore aipagarria dela diot, baina euskaraz eroso aritzeak aldez aurreko baldintza baino gehiago mintzaira eguneroko bizitza erabiltzearen ondorioa dirudi. Eta ez aldez aurreko nolabait eskakizuna. Berez, euskara gaitasun hori ez aldez aurreko eskakizun moduan,
ezik eta prozesu moduan eta modu laxoan ulertzeko edo ulertu behar dela proposatuko nuke. Soilik aita amen hizkuntza portaerei erreparatu diete ikerlanek. Eta ez dituzte aintzat hartu adibidez aurren egintzailetasuna edo aurren agentzia, hau da, aurrek beren inguruan eragiteko duten ahalmenari, ez eta aurren arteko eraginei ere. Baina aurren hizkuntza jokaeren faktoren artean adinkideen eragina ukaezina da. Hau da, aurrek beren mintzai ardunean elkarri eragiten diote. Hizkuntza transmisioaren gaineko ikerketek ez ohi dituzte belaunkideen arteko eragin horiek aintzat hartu eta balioetsi, naiz eta soziolinguistikan aspalditik jakina izan, umeen arteko eragin linguistiko horiek arron garrantzitsuak direla subjektuaren euskara hizkuntza ikaste prozesurako. Hizkuntza sozializazioa teorikoki tankeratu duten egileek ordea prozesuaren izaera elkar eragilea onartzen dute. Eta onartzen dute agentzia aniztasun bat gertatzen dela hor aurrek eragiten dute, baina gurasoek eragiten dute, baina aurrak ere dira subjektu aktiboak. Eta eragin hori norazko anitzekoak direla, ez? Goitik behera, baina behetik gora eta belaunkideen artean esker eskuin. Hala ere, transmisioen ikuspegitik aurren egintzailetasuna ikerketarako guztiz ikusezin gertatu da. Aurrak anitzetan euskara bizi berritzeko egitasmo eta esku hartzeko proiektuen objektuak izan dira, baina ez ikerketaren subjektu aztergai, eta horrek euskararen jarraipenean umeak helduek transmititutako hizkuntzaren eta ideologiaren hartzaile pasibotzat hartu direla salatzen du. Eta aurrak euskararen belaunez belauneko segidan hizkuntzaren jasotzaile hutsak baino gehiago eragile eta eraldatzaileak direla errango nuke. Nire ikerlanetan aski argi azaldu da gure historia soziolinguistikoan euskararen belaunez belauneko jarraipen etenean, gurasoak ez ezik aurrak ere eragileak izan direla. Hau da, aurrak subjektu aktiboak izan dira hala euskara galtzeko nola berreskuratzeko prozesuetan. Euskara ordezkatzeko bilakaeran, konparazione, zenbait familia euskaldunetan, euskara erdarazko hizkuntza aldaketari aurrek eragin zioten goitik, behetik gora. Hau da, etxeko hizkuntza aldarazi dutenak ez dira beti gurasoak izan. Aurrek hizkuntzaren gizarte egoerarekin bereziki eragin berak dirudite, eta mintzaira batek familiatik hau da, inguruneko gizarte harremanetan zenbat eta indar handiagoa izan, orduan eta eragingarritasun handiagoz jokatzen dute aurrek hizkuntza nagusia etxera eraman eta familiaren barneko elkarrekintzetan sartzeko. Orain ere, ez alda gertatzen ari hainbat familiatan euskara aurren bidez sartzen ari dela. Aurrek dakarretela euskara etxera behetik gora. Hala bada nire irudituan aurrak euskararen gizarte bilakaeren eragiletzat hartu beharrekoak dira. Aurrak ez dira balizko hizkuntza transmisio batean helduengandik letozkiekeen hizkuntza eragin jasotzaile pasiboak edo helduen erabaki hautuen eta irakaspenen hartzaile hutsak. Aurrak mintzaira jaso ez ezik beretu ere egiten dute, hartaz jabetzean, eta hizkuntza dinamika sozialean aktiboki jokatzen dute. Eta azkenik,
bertze alderdi bat arazotsu gertatu dena, ikerketek datu makrokuantitatiboak ez ohi dituzte hurbilpen mikrokualitatiboen bidez eskuratutako informazioaz osatu. Pixkat alde horretatik, azterketa ez osoak edo ez alderdi kualitatiboek eta kuantitatiboek elkar osatuak ez direla izan. Hala bada, belaunaldi berrien hiztun bilakatzea molde jakin batean ikusi eta itxuratu duen tradizio akademikoa jorratu da euskal soziolinguistikan. Eta azaldu dudan bezala, ikuspuntu hori nire irudituan ez da egun euskararen belaunez belauneko jarraipena bermatzeko ditugun beharrei eta erronkei erantzuteko egokia. Eta orduan zein da ikusi dugun ikusmolde aratzotsu hori gainditzeko proposamena? Proposamena paradigma aldaketa da. Paradigma aldaketa horretarako kontzeptutik hasiko gara eta kontzeptu berri bat proposatuko da euskararen belaunez belauneko jarraipena irudikatzeko. Baina kontzeptu ez ezik aldaketak ere baditugu eraginguneetan, baita eragileetan eta xedean, eta horiek ikusiko ditugu banan-banan. Kontzeptua, orai ikusi dugun ikusmolde tradizionalean, euskal soziolinguistikan eta bertze tradizio soziolinguistikotan garatu denean, dugu transmisioa. Transmisioari loturik eraginguneak dira etxea eta eskola, eta etxean gauzatzen da familia bidezko transmisio lehena, naturaltzat jo izan dena, informala, eta eskolan garatzen da bigarren mailako hizkuntza transmisiotzat jo izan den hizkuntza ikaste kulturala, formala, beti ere irudikatu behar dugu transmisioaren eredu kontzeptualean gaudela, hizkuntza emate goitik beherakoa, norazko bakarrekoa, vertikala, helduengandik aurrengana, irakasleengandik ikasleengana, eta azpian behean dauden horiek hartzaile hutsak dira eredu honetan. Eragileak orduan, zein dira transmitatzaileak, gurasoak, eta irakasleak gurasoak etxean, irakasleak eskolan. Baina beti euskaldunak biztan da, norazko bakarreko hizkuntz emate jarduera horretan. Eta zein izanen litzateke paradigma honetan transmisioaren xedea? Euskara ama hizkuntzatzat transmititzea, lehen mailako transmisioari dagokionez, etxean, familian gertatzen den transmisio horri loturik, edo eskolan ikastea, bigarren mailako transmisioari begiratzen baldin diogu. Orduan, paradigma aldaketa aipatzen dugulari kontzeptutik hasita, sozializazioa izanen litzateke proposatzen den kontzeptua. Sozializazioa ulertuta hizkuntza sozializazioak subjektua, hiztun bilakatzeko prozesuari begiratzen diola. Nola bilakatzen den hiztun taldeko kide hiztun bat, eta prozesu horretan zer tan laguntzen duen hizkuntzak edo nola jokatzen duen hizkuntzak. Orduan, prozesu elkarreragilea da, bizitza osoan dirauena, prozesu hori hiztunaren bizi arlo
guztiei esker gertatzen da, eta horrela itxuratzen den kontzeptuak biztan da eragingune, eragile eta xedeak ezberdinak izanen dituela. Ikus dezagun adibidez, eragingunetan zein izanen litzateke aldaketa. Eraginguneak ja ez dira bakarrik etxea eta eskola. Aipatu dugu hizkuntza sozializazioa prozesu oro hartzailea dela, holistikoa dela. Beraz, familia eta eskola ez ezik, gizarte oso hartuko genuke eta bereziki komunikaziorako aukerak ematen dituen eta elkarreraginerako kontestu diren egoera horiek, aisialdia, kirola eta azken finean edozein komunikazio egoera ere bai. Gainera, euskal soziolinguistikan egin dugun azterketa kritikoak azaleratu duen bezala, hemen planteatzen dena, bai etxean, bai eskolan, bai plazan, gertatzen diren sozializazio aukerak batera hartzea da. Hau da, ez modu isolatuan aztertu, hori da kritikatzen zen alderdietako bat. Azken batean, aukera horiek guztiak dira haurra hiztun bilakatzeko prozesuan elkarreraginean dauden eta laguntzen duten komunikazio aukerak eta ikertzeko momentuan ere batera hartu behar direnak. Eragilei begiratzen baldin diegu, bistan da prozesu honetan transmisioaren paradigman planteatzen zen hierarkia goitik behera eta norazko bakarreko hizkuntza emate hori, hemen hori hausten dela, hori gainditzen dela. Hemen eragileak haunitz dira, ez dira bakarrik gurasoak, ez dira bakarrik irakasleak. Molde honetan entrenatzaileak, hezitzaileak, monitoreak, baita haurra bezalako bertze haurrak ere, adinkideak, eta haurraren bizitzan modu eredugarrian edo modu aktiboan jokatzen duen edozein subjektu izan daiteke eragile alde horretatik. Eta eragileen arteko harremanak norabide anitzekoak izan daitezke. Hau da, haurra bilakatzen da hiztun, goitik behera hartzen dituen hizkuntza eraginei esker ez ezik, berak esker eskuin garatzen dituenei esker, eta berak ere jokatzen du modu aktiboan, bai bere adinkideekin, bai eta belaunaldien arteko harremanetan. Azkenean, pentsatzen baldin badugu gako bakarra dela haurrek hizkuntza gurasoengandik nola jasotzen duten, hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena erreprodukzio hutstzat joko dugu. Haurrak ez dira hizkuntza transmisio balizko egoera batean helduengandik datozkien hizkuntza eraginen jasotzaile pasiboak. Helduen erabaki, hautuen edo irakaspenen hartzaile hutsak. Haurrak ez dira hizkuntza den kultura, ondasun, horren, jarausle edo oinordekoak. Ez, hizkuntzaren historiaren eratzaileak dira haurrak. Eta haurrek hizkuntza jasota ere bere egin beharko dute, bizialdian hautatu eta horrek gurasoen nahitik harago doa. Horrek hizkuntzak gizartean dituen aukerekin du zerikusteko zuzena. Eta
azkenik xedeari begiratuko diogu. Bistan da, bertze kontzeptu batetik abiatu dugun ikusmoldea edo paradigma berri honek izan behar duela bertze xede bat, bertze helburu bat, eta hau izan litzateke nire igurikotz hizkuntza sozializazioaren paradigmak xede duena. Haurrek beren artean euskaraz aritzea. Eta zehazki harreman eszentriko horietan, hau da, haurrek beren belaunkideekin garatzen dituzten, ezker-eskuin garatzen dituzten harreman eszentriko horiek egoera ez instituzionalizatuetan. Zer erran nahi dut komunikazio egoera ez instituzionalizatuak dio dalarik. Jean-Claude Corbeil, Quebeceko soziolinguistari jarraikiz, berak bereizten baititu komunikazio egoera instituzionalak, hau da, aldez aurretik hizkuntza ezarria duten horiek, eta komunikazio egoera individualizatuak, hau da, hizkuntza aldez aurretik ezarrita ez dutenak eta hizkuntza hautua nolabait librea duten horiek. Nik erabili dudan kontzeptua da ez instituzionalizatu, hau da, jolas libre plazan adibidez egoera ez instituzionalizatu izanen litzateke hizkuntza erabileraren ikuspegitik. Justu egoera hizkuntza hautatzeko libre diren egoera horietan, haurrek beren artean euskaraz aritzia horrela formulatu dut hizkuntza sozializazioaren paradigmaren xedea. Euskararen geroratzean inplikaturik gaudenok, hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena ezin dugu transmisio kontzeptuan, ez eta euskara ama hizkuntzatako transmititzean ere funtsatu. Xedea birformulatu beharko genuke, eta nire irudikotz euskarari gizaldiz gizaldi iraunarazteko estrategien helburua errandudan bezala honek beharko luke. Haurrak beren belaunkideekin komunikazio egoera ez instituzionalizatuetan euskaraz aritzea. Nik euskararen jarraipenerako proposatu dudan xedea, ez da orduan gurasoek aurrei euskaraz egitea. Ez eta aurrek euskara ikastea, edo aitamek eta umek elkarrekin euskaraz jardukitzea ere. Ez, xedea aurren arteko harreman eszentrikoetako hizkuntza erabilera askean kokatu dut. Hau da, aur banakoek beren artean egiten duten hizkuntza mintzaira berezkoa edo bapatekoa euskara izatea. Hori paratu nahi dut deus baino lehen hurrengo hamarraldietarako egitasmo soziolinguistikoen jomugan. Eta hori eginik datozen belaunaldietarako helburua aurrek euskara lehen hizkuntza izan ala ez, euskaraz hasteko alden baldintzarik onenak izan ditzatela irudikatuko dugu. Eta akitzeko azkeneko gogoeta moduan edo pixka bat ikuspegi estrategiko batez egiten dudan hausnarketarekin akituko dut hitzaldi hau. Lehendabizi, hemen proposatu izan dena da ariketa teoriko metodologiko bat, baina nik uste dut euskal soziolinguistika maila teorikoan maila aplikatuaren gibeletik joan garela. Eta euskara teknikariek edo hizkuntza dinamizatzaileek, naiz aurren euskararen erabileraren sustapenean diharduen eragile orok, 2 hamarkada luze daramatzate hizkuntzaren transmisioaren alorrean lanean, zen oso honez, baina teoria soziolinguistiko egoki baten itzalik gabe. Eta nik uste egun teoria sendoa ere behar dugula.
belaunaldi berriak euskaldunazteak eskatzen duen eskuhartze soziolinguistikoari koherentzia emateko. Euskararen belaunez belauneko jarraipenari heltzean marko teoriko metodologiko egokiren gabezi hori betetzen saiatu naiz proposamen honetan. Azken finean, proposamen honetan zer egin dut? Haurrak hiztun bilakatzeko baldintzei begiratzea. Hori da proposamena. Euskaldunazteko haurrek euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera kuantitatiboki nahikoak, ohikoak eta kualitatiboki askotarikoak. Ez familiara edo eskolara soilik mugatuak behar dituzte. Egun neska mutikoen euskarazko sozializazio baldintzak ahalik eta onenak, askotarikoak, usuenak, trinkoenak izaten saiatu behar dugu. Euskararen harreman sakona eta atsegina, gozamenezkoa eta asebetegarria izan dezaten ahaleginak egin behar ditugu. Geroan ere, bizitzan euskara atxiki dezaten. Oraingo haurrek beren bideak eginen dituzte, baina euskararen jarraipenarekin inplikatutuko orok haurren autu horiek nolabait elikatu eta horiek ahalbidetzen dituzten baldintza mikro eta makro soziolinguistiko egokiak beharrezkoak direla ohartu behar dugu. Haurrek erabakiko dute bistan da subjektu aktiboak direlako, hizkuntza aldetik ere, baina gizarteak aukerak eman behar dizkie. Hori da kontua. Eta azkeneko gogoetatxo bat, erran dudan guztiak hizkuntza jabetzeko prozesua erabilerari lotzen dio. Ezagutza unibertsalaz kezkarturik, hiztun berriei bezain bertze, hiztun berrien zakuak dituen zuloei ohartu behar diegu. Irabaziak eta galerak ditugu. Eta gutxieneko erabilerarik gabe ezagutzari eustea zail gertatzen dela, iruditzen zait. Erabilera soziala da familia transmisioa edo eskolaren ikastea sendotzen eta finkatzen duena. Eta hori izan da haurrak hiztun bilakatzeko edo euskaraz sozializatzeko bideari begiratzeko ekarri dudan proposamena. Esker mila zuen arretagatik.